Kaixo berriro, zer moduz, kafea, ondo espero dugu. Tira, ba, kafearen osteko tarte hau hasi aurretik, askok gaur eskatu diguzue, atzo, jardunaldi hauek asterakoan eskaini genizuen bideoa berriz ere jartzeko, ze gaur, atzo, gaur, hemen zaudeten asko, ba, atzo etzineten egon, beraz, has gaitezen, bideoa berriz ere ikusten. Denon eskola bat eraikitzen ari gara. Hasieratik, bi urteetatik. Hemezortzi urteetara. Begirada etorkizunera jartzen duena. Aniztasuna altxor moduan ikusten duena. Ezberdintasunetatik ikasten duena. Etorkizuneko pertsonak azten laguntzen duena. Zuetatik ikasten duena. Eta indar berrituta ateratzen dena. Abian da gure eskola. Hemengoa. Tratu honen alde egiten duena. Eta jarrera desegokiak identifikatzeko prest dagoena. Zu zaren bezala azaltzeko gune segurua. Aurrera, izan zaitez zu. Adierazi zaitez nahi duzun moduan. Beldurren hormak hautsi ditzagun. Aniztasunak busti gaitzan. Da beraz gure eskola, anistasuna eta berdintasuna sendotzen eta bideo zoragarri eta oso argi hau egin dutenei, ba txalo bero bat eskaini behar diegu. Dira ba, has gaitezen, bigarren berdintasun plana, Euskal Eskola Sistemaren bigarren berdintasun plana aurkeztu aurretik, Izaskun Landaidari, ongi etorria emango diogu, bera Emakundeko zuzendaria da, eta Jaurlaritzarekin, Hezkuntza Sailarekin izandako lankidetzaren berri eman nahi digu, Landaida anderea, ongi etorri. Sailburu ordea, zuzendaria, gerturatu zareten guztioi egunon. Emakume eta gizonen berdintasunerako legean eta orain arte Jaurlaritzak landu dituen berdintasunerako 7 planetan azpimarratzen da hezkuntzak duen garrantzia berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko.
eta irizpide hoiei jarraituz, orain arte hainbat lan eginda gure herriko eskoletan, berdintasunaren alde, hezkidetzan oinarritutako hezkuntza sistema baten alde. Orain arte, hezkidetza izan da gure tresna estrategikoa. Hezkidetzaren bitartez, gure ikasleek aukera dute elkarbizitza, errespetua eta berdintasuna ikasteko. Gaur aurkezten den Euskal Hezkuntza Sistemarako bigarren hezkidetza plana ez da beraz ezerezetik sortzen. Aurretik egindako hainbat lanen frutu dela esan daiteke eta zentzu horretan eskerrak eman nahi dizkiet hau posible izatea lortu duten hainbat eta hainbat pertsonei eta erakundei. Gaur aurkezten dena beste mugarri garrantzitsu bat da. Lehen planaren ebaluazioaren ondorioak kontuan hartu dira eta indartzeko guneak planteatu dira. Helburua tresna eraginkorragoa izatea eta erabilgarrigoa izatea ikastetzentzat eta irakasleentzat. Hezkidetza da gaur egun genero aurreiritziak eta estereotipoak gainditzeko dugun tresna eraginkorrena. Hezkidetzaren bitartez, pentsamendu kritikoa lantzen dugu ikasleen artean sexismoaren aurrean. Emakume erreferenteak gerturatzen dizkiegu. Elkarbizitza baketsuagoa edo baketsurako tresnak jartzen dizkiegu eskura. Eta besteak beste, emakumeen aurkako indarkeriaren prebentzioa lantzen dugu. Hezkidetza tresna ezin hobea da gure ustez, gazte-gaztetatik emakumeen kontrako indarkeria prebenitzeko eta berdintasunean oinarritutako jarrerak sustatzeko. Eskola funtsezko eragile sozializatzailea da eta testu inguru horretan ikastetxeek, irakasleek, ezinbestekoak zarete ikasleen artean botere harremanak eraldatzen laguntzeko. Emakundek argi izan du hori erakundea sortu zenetik. 80. hamarkadaren hasieratik berdintasunean oinarritutako eskola bat eraikitzeko helburuekin hainbat lan eginda. Eta bide honetan 2003. Urtean lehen hezkuntzarako bai nahiko hezkidetza programari eman genion hasiera. Unibertsitatetik egindako programaren ebaluazioak erakutsi digu eraginkorra dela hezkidetza lantzea eskolan. Izan ere, neskamutilek ezagutza handiagoa dute genero rolak eta estereotipoi buruz. Eta erantzunkidetasuna eta etxeko lanen banaketa funtsezkoak jotzen dituzte. Baina honetaz gain, mutilen agresibitatea behera doa. Nesken autoestimoa gora doa. Eta euren arteko empatia gora doa. Gaur aurkezten den bigarren plan honek erronka askori egin behar die aurre. Marianek batzuk azaldu dizkigu eta gero bai sailburuak eta zuzendariak bai informazio zehatzagoa emango digute. Baina esan genezake gaur atzo baino hobeto gaudela. Arazoa errotik konpondu nahi duen tresna bat dalako bigarren plan hau. Sin duda, este segundo plan de coeducación supone un paso importante en un largo camino de apuesta por la coeducación en nuestro país a través de distintos programas y agentes. No hay duda de que la educación es un elemento central, el motor para superar los prejuicios y estereotipos de género y que la escuela es un agente socializador clave. Por lo tanto, centros educativos, profesorado, sois agentes imprescindibles para contribuir a la transformación de relaciones de poder entre el alumnado y para asegurar una educación igualitaria y libre de violencia. Este segundo plan supone un nuevo impulso al ofrecer herramientas más prácticas, más accesibles, para avanzar en la coeducación y, por tanto, creo que el día de hoy es un día para felicitarnos, para recordar y también para agradecer a todas las personas que durante tantos años han apostado por la coeducación y han creído en ella y la han considerado una herramienta estratégica, un eje vertebrador de primer orden para contribuir al tan necesario cambio de valores en nuestra sociedad. Sin más, quiero terminar felicitando sinceramente al Departamento de Educación por este plan que impulsan desde su departamento, por esta apuesta estratégica por la sistematización del trabajo coeducativo. Ha sido un placer poder trabajar conjuntamente con este objetivo
Y no puedo terminar sin agradecer especialmente al equipo de trabajo integrado por personas del Departamento de Educación, del ámbito educativo y de Emakunde, por el excelente trabajo colaborativo y su dedicación a la elaboración de esta nueva herramienta y, por supuesto, agradecer de manera especial a Marian Moreno y a Carmen Ruiz Repullo por ayudarnos en este camino. Eskerrik asko. Izateagatik eta gurera etortzeagatik. Tira ba, zelako ikusmina sortu da, ez? Dagoeneko ez dakizen batetan aipatu dugun bigarren eskidetza plana, ba, guazen egitasmo horren nondik norakoak ezagutzera, orain bai, eta horretarako, estenatoki honetara, gonbidatuko ditugu Maite Alonso Arana, eskuntza sailburu ordea, eta Lucía Torrealdai Berrueko eskuntza berestatzeko zuzendariak atzo bezala, eureka aurkeztu ziguten ba, inklusio plana, eta orain, bigarren eskidetza plana, ongi etorriak.